Genero ikuspegia eta berdintasuna ikastaroa antolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak emakumeen edo gizonen arteko desparekotasunak zenbait eremutan nola agertzen diren uler dezazun. Generoaren araberako joerak eta genero indarkeria identifikatzen ikasiko duzu, baita haren kontra borrokatzeko modurik onenak zein diren eta genero berdintasunerako politikak nola ebaluatu ere. Azken batean, genero ikuspegitik begiratuko diozu zure bizitza profesional eta sozialari, eta berdintasuna bultzatzeko zer egiten alduzun jakinen duzu. Informa zaitezu Navarra.es webgunean.